Piskatzailea da olako emoziozko diskurtso baten ondotik, baina alere, esan nahi dizuegu, hau zapez jauna, gogoratuz eta pentsatzen gogoratzen zarela, kanpaina denboran, gure lehen eztabaidan ICPI Baski jatian, esan duzu momentu batean, zure helburua laungarren mandatu honetan izan entzela plazer egitea, beti ez duzulako plazer egin jende guztiai, eta zuzenean unkituak sentitu gira, eta hortan guk baginituen ideia batzuk proposatzeko, guri plazer egiteko ere agintaldi honetan, aipatu dituzu hainbat gai, eta guk zehazkiago, aipatzen duzularik etxe bizitza, plazerrik izanen ziren lurzoru erosketak, izango zen etxanizlemer legearen aplikazioa, aipatzen duzularik bizikalitatea, berriz vegetalizazioa ere bai aipatzea importantea da guretzat. Diskriminoen aurkako borroka, ez bada aipatu, baina biziki garrantzitsua da eta gero eta garrantzitsuagoa. Eta horren kontra borroka itea plazer egingo ziguke ere bai. Aipatu duzu ere bai gizarte lotura eta hortan ere importantea da, proiektu bat bagenuen emaiteko etxe bizitza eskugarria adinekoei, eta hortan espero dugu proiektu bat sortzen ikusten ahalko dugula. Euskara, hitz batzuk euskaraz egin dituzu, guretzat importantea zen ere euskara ofizialtasunez errekonozitzea gure herrian, eta euskara komisioa idekitzea ere bai elkartei eta eragilei. Eta azkenik gardentasun demokratikoari buruz, aurrekontuaren inguruko eztabaida gardena egitea ere plazera egingo legoke. Plazera egunean agian ez, eguneko 32,6 espero genuke. Eta bezen beste gauza bat, aipatuna nuena barne araudiari buruz, posibilitatea oposizio taldearentzat pausatzea urtean lau mozio adibidez, zuen gain begiradarik gabe eta gero bozkatzera eramaiten da dena den gure kontseiluan. Eta beste gauza bat ez duena aurre ikusi, baina agerian gertatzen dena, gure taldearen posizionamendua orsakabanatua ez da oso atsegina eta egite alde bat gizon, alde bat emazte daigarria da bistarentzat, espero dut hortaz ere bai hitz egiten ahalko dugula kontseiluaren ondotik.